Mondragon STEAMhack proiektuaren baitan, enpresa, gizarte eragile eta ikastetxeen artean sare bat osatu dugu. Nahi deulako STEAMak sustatu ikasleen artean, eta ikuste duelako zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikan halako falta bat, interes falta bat, eta hori nahi dugu STEAMak egunerokotasuna alde guztietan daudenez sustatzea. Niretzat, oso interesante ditzen zait, egiten duguna da gure ikasleak, pentsa 15 urteko ikasleak direla, enpresa munduarekin lotu itzen dituguz. Ikusitzen dute zer dagoen enpresan, zer gustatzen zaien, eta horren arabera erabaki dezakete zer nahi duten gero ikastea, zelako gradu, ero ziklo ikastea nahi duten. Ikusitza zertara dedikatuko diren. En Equide, aportando nuestro granito de arena, hacemos dos cosas. Por un lado, les ayudamos a ellos a tomar esa decisión, que además puede llegar a ser un poquito trascendental, ¿no? Pero en segundo lugar lo que hacemos nosotros es promover, quieras que no, nuestra actividad, es decir, que se preparen para que luego puedan ser nuestros trabajadores futuros. Entonces, básicamente respondiendo a la pregunta viene a ser pues que forma parte de nuestra misión. Oso aberasgarria da etortzea enpresa bat ikustera, ze ikusten dute errealitatean makinak zelakoa dien eta makina bat diseinatzeko zenbat arlo desberdin ikutu behar diren. Ikasle buruja horretatik atera eta lan mundura gerturatu. Azkenean horrek niri asko lagundu du finkatzen zen nahi duten egin etorkizunean. Enpresan egindako bizitakin eta unibertsitatean egindako ekintzekin, etorkizun batera ze ikasketa aukeratzen lagundu induzta. Etorkizunari begira gure erronkarik nagusienetarikoa talentua erakartzea da, eta talentu horren barruan bereziki STEAM arloko talentua. Horregatik uste dugu horrelako ekimenetan parte hartzea, aukera oso ona eta garrantzitsua dela guretzat zeintzuk garen azaltzeko eta batez ere gure lana nola egiten dugun azaltzeko ere. Gainera ikasleen egoera kontutan hartuta, azkenean gaztetatik hartu behar dituztela erabaki garrantzitsuak, erabaki horretan uste dugu enpresak ere erantzukizuna dugula, etorkizuneko profesionalei bere bizitzako momentu garrantzitsu honetan laguntzeko. Azkenean ikasleak oso gazteetatik erabaki behar dute bere ibilbide profesionala nondik bideratu eta uste dut asko eskertzen dutela horrelako ekintzetan parte hartzea. Garrantzitsua dela gaztetatik ikustia teknologiak muten dituen posibilitateak eta euron gustatzen bajako egintza teknologia eta zein motatako enpresatan lan inaldauen ikustia, ze mailako enpresak dituzten inguruan lan egiteko. Guretzat ikastola moduan oso garrantzitsua da holako ekimen baten parte hartzea. Azkenean gure ikaslea de batxuleratuko ikaslea dira, euren etorkizuna zein izango den momentu honetan dabiltz pentsaiten, eta eure irakusti horren lan mundura begira ze aukera ezberdinak oin, eta geuk ikastola moduan lagundu erabaki hori hartzen. Askondako segurazki mundu hau barrixo izango da, ez dakixei zer aukera dakoin eta aukera ezberdinak presentaiti harren. Holako enpresa batera irtera itxiak emate dutza ikasleari aukera enpresaren mundua modu zehatz baten eta ezaugarri oso konkretutan ezagutzeko eta hortaz aparte enpresa mota konkretu bat, kasutan kooperatiba izaera daukan enpresa bat ezagutzeko eta zelan da bizen momentu baten zeinetan lehenengo erabakixak etorkizunari begira hartu behar itxusten egokixak gala irtera. Enpresara etortzea eta bertako langileak zela itxuten lan ikustia laguntu ezten ere etorkizuna bilatzen. Oso erabilgarria ikusten dut enpresa diferenteak bizitatzea, ikusteko bertan enpresak zela funtzionatzen daben enpresa munduak eta ze perfil mota bilatzen den gaur egun gehien bat futurora begira.